gaurko bikoteka irakurtzen hasiko gea, Arantxa? Bai. Venga, irakurri aurretik. Zein da testuaren helburua? Territori quasi desert travessat per del sud al nord travessat de sud a nord pel mig. Llegim en parella és un programa educatiu que impulsa el grup d'aprenentatge entre iguals de l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona, que té 3 components. El primer d'ells és la tutoria entre iguals. La tutoria entre iguals és un mètode d'aprenentatge cooperatiu que es basa en la creació de parelles en les quals una persona, un alumne fa de tutor i aprèn, perquè ensenyar segurament és una bona manera d'aprendre, i l'altre company, el tutorat, aprèn també perquè rep una ajuda ajustada del seu company tutor. Egin behar den jarduera ondo estrukturatu eta zehaztua dago, eta aurrera eraman aurretik zein urrats eman behar diren ondo ezagutu behar dira. Horregatik, bikoteen hasierako formazioa ezinbestekoa da. Hasierako prestaketa lan hau 3 saiotan banatuta dago. Lehendabizikoan berdinen arteko tutoretza zer den ezagutzen da. Eta ikusten dira honela lan egiteak dituen abantailak, bai tutorearentzat eta bai tutorizatuarentzat. Bigarren saioan irakurketaren adibide praktiko bat lantzen da. GPS deitzen diogu. Gelditu, pista eman eta saritu. Eta azkenik, 3. saioan, programa honen materialak eta baliabideak ezagutzen dira. Hala nola, autoinformeak, autoebaluazioa eta beak eta horriak. Hasierako formazio hau bikoteak eginez bukatzen da. Planifikazioa ezinbestekoa da programa hau aurrera eramateko. Gutxienez, ikasturtean zehar, 24 saio eskaintzen dizkiogu. Astean 2 eginez. Eta gutxi gora bera, 30 minutuko saioak izaten dira. Jarduera horrian jasoa ditugu saio bakoitzean aurrera eraman beharreko jarduera zehatzak eta ondo antolatuak. Horri horiek 3 atal nagusi dituzte. Irakurtzen hasi aurretik, irakurri ondoren eta jarduera osagarriak. Eta noski, irakurketa burutzeko testua. Irakurri aurretik egin beharrekoa, izenak dioen bezala, irakurketa formala hasi aurretik burutu behar da. Ikasleak irakurketari begiratu bat ematen dio. Egitura, irudiak, izenburua aztertzen ditu, eta ikasle hasten da aurre iritziak ematen, hipotesiak azaltzen eta aurre ezagutzak aktibatzen. Zergatik iruditzen zaizu zuhaitzetako eskalatzailea dela? Zuhaitzetan bere bizitzetarako asko mugotzen da. Zergatik iruditzen zaizu zuhaitzetako eskalatzailea dela? Gorputz eta ona dagoelako igotzeko. Hurbilketa honen ondoren irakurketari ekiten zaio. Irakurketa hau ikasle tutoreak egiten du. Bertan, erritmoa, tonua eta abiadura zehazten ditu. Eta era berean, tutorizatua den ikasleak lehen hurbilketa egiten du testuarekiko. Honela, bere txanda denean, ez zaio erabat arrotz egingo testua. Zuhaitzetako eskalatzailea. Kanguruarekin batera Australiako animalia ezagunena da koala. Beste zuhaitz batera joateko ez bada, ez da zuhaitzen gorretik jaizten. Bizi oso igarotzen du zuhaitzetako adarretan, lotan, jaten eta deskantzatzen. Zuhaitza bizileku. Gutxitan ikusiko duzue lurrean oinez. Bizitzako denbora gehienak zuhaitzetako adarretan ematen baitu. Beste zuhaitz batera joateko bakarrik izena zuhaitzetik. Gainerakoan adarretan egiten du bizia. Egunean 20 ordu behar. Atxa, elkarrekin egindako irakurketa litzateke. Bertan, ikasle tutorea tutorizatua baino pitin bat aurrerago doa. Irakurketan, erritmoa, entonazioa eta abiadura adieraziz. Oso iletsua da. Burua eta belarria handiak ditu, eta letagi luze eta zorrotzak. Eukalipto hostoa jarriko, atzaparrak ere luzeak eta zorrotzak ditu, zuhaitzetara hobeto igotzeko, eta engorrei ongi Bikoteka irakurtzeneko berezitasun batekin jarraituko dugu. GPS bezala ezagutzen dena. Gelditu,
pista eman eta saritu. Zer ote da hau? Irakurtzerakoan ikasle tutorizatua nazten bada, tutoreak sorbaldan ikutu txiki bat emango dio, gelditu dadin eta zuzendu dezan. Ikasle tutorizatua konturatuz gero okerra zuzendu eta irakurketarekin jarraituko du. Ikaslea ohartuko ez balitz, tutoreak pista esanguratsu bat emango dio eta era berean akatsaz hausnartzeko eta zuzentzeko denbora emango dio. Irakurketa bideratutakoan tutoreak errefortzu positibo bat emango dio, saritungo du. Elikadura. Eukaliptoetako hostoak eta tximuak ditu guztu. Elikadura. Eukaliptoetako hostoak eta tximuak ditu guztu. Elikadura. Eukaliptoetako hostoak eta tximuak ditu guztu. Oso ondo sentitu naiz tutorizauta, ikasi dut hobeto irakurtzen eta gainea hobeto eramaten naiz orain nire irakaslekin. Tutorizaten hola nahi guztua zen gaina gauza berri bat zan eta guztua indetetxeen behi daude ditute galderak eta behin da berriz da. Eta mailintan ere arteko tutore lanak inditu gutenen guztua zen gaina gure harremana hunditu indegu. Aizpean laguntzak lagungarri suertatu zaizkit. Ez dizun esaten noiz konfunditu zean justo ze hitzetan, bestela ez zea saiatzen. Sentitzen importante gozten laguntzen diozu zure ikaslei eta baita ardura daukezu. Zenzu prestatzen dituzu galderak eta arduratxo gota ibiliara daukezu. Xabierrei irakasten ondo sentitu nahi zen, zure esku dago, eta nik uste jarrera eta denen aldetikan ondo ibili dela. Irakurketaren ondoren ulermena lantzen dugu. Horretarako hainbat galdera eta jarduerak egingo dituzte. Hala nola, informazioa zuzena bilatzekoak edota erantzuna ondorioztatzekoak. Galdera eta jarduera hauek tutoreak etxean prestatu ditu. Honek laguntza behar izanez gero, irakasleari naiz familiari eskatuko dio. Beraz, ariketa hauek ikasle tutoreak ondo prestatuak dituenez, gai izango da bere tutorizatuari erantzunak bilatzerakoan laguntzeko. Orojalea alda, zergatik? Zer da orojalea? Ez nago zauzu eguaten galdetzea guritzen. Zer da orojalea? Irakurketaren azken urratsa ikasle tutorizatuaren irakurketa ozena da. Katzearen erritmoa eta entonazio egokiak izango direlarik. Amaren egina da. 22-30 marraste dituenean, esneaz gain amak sortutako ore bat jaten du. Esnea ez diren beste elikagaiak jaten hasteko ematen dio. Lau saioetatik behin autoebaluazioa egiten dute. Horretarako klaseko azkeneko momentuak erabiltzen dituzte. Ikasle bikoteek egiten dute elkarrekin lan hau. Izan dituzten hutsuneak eta beharrak nola hobetu adosteko. Irakaslearen papera ikasleen euskarria izatea da. Sostengu ematea eta irakurketaren ulermenean zailtasuna dituztenei laguntza eskaintzea. Eta berean, bikoteak lanean ari direnean dituzten estrategiak behatu egin behar ditu. Lan hori egiteko behaketa horria dugu. Bertan, idatzita dauzkagu
neurtuko ditugun adierazleak. Bikoteek izan dituzten zailtasunak horri honetan idazten ditugu, baita hauek gainditzeko egin dutena ere. Honela, programa etengabe hobetzen ari gara. Bikoteka irakurtzen programaren bigarren osagaia familiaren inplikazioa da. Hainbat ikerketek dioten moduan, familiaren inplikazioa oso importantea da bere seme-alaben irakaskuntza prozesuan. Ez bakarrik euren eskola arrakastan, baizik irakaskuntzan kalitatean ere. Bikoteka irakurtzen programak baliabide bat eskaini nahi die familiei. Euren seme-alabek irakurketa tutore izan daitezen haien etxeetatik. Venga, gaurko bikoteka irakurtzen hasiko gea, Arantxa? Bat. Venga, irakurri aurretik. Zein da testuaren helburua? Historia bat kontatzea, instrukzioak ematea, informazioa ematea, iritzi bat defendatzea. Entzun bat zaigu? Martxa. Eta dago testua, paraz.net, edo aldizkari batetik, edo berri laburretatik. Baina euskaraz.net baldin bada internet izango da, eta igual da interneteko aldizkarien bat. Txabele Lorza naiz, Zehaman bizi naiz, 2 alaba ditut, Arantxa txikina da, 11 urtekin. Itxuri eskolan probatu dute, bikoteka irakurtzen lan hauekin. Eta, bueno, etekin batzuk ateratzen ditugu eta parra batzuk ere izin ditugu guk horrekin, ni beti nahastu egiten naizelako eko entzuteako. Ez dakit, zuk ausoka aldizkaria entzun aldezu behin ere? Nik ez. Eta ze jarri behar duzu. Familien laguntzarekin aritu izan diren ikasleak, aukera paregabea izan dute etxean konfiantzazko eta hurbiltasun giro goxo batean irakurtzeko. Honek noski, eragin zuzena izan du euren aurrerapen esanguratsuetan. Pentsatu hori zerra. Baina zertatik bat. Hola, bai, hola oso ondo. Bezera, konekta daiteke. Lehen ere gaizkin duzu, USB izan duzu. Honen bidez datuak truka daitezke. Bai mahai gainekoak PC-tik, portatilera, baita etxeko PC-tik, lanekora ere. Hasi ginenen, ez genekiun oso ondo ze izango zen, zerretzan izango, eta, bueno, lehenbiziko gauza lortu genduna zen, eiken gendula bikoteka irakurtzen, irakurketan pixkat disfrutatzen, batez ere gaie politia baldimazan, baina gero horretzala bukatzen. Gero jarraitu egiten gendun, etxeko lanak ginuztan egun horretan, elkarrekin egiten ginuztan. Eta hau nik uste dut errekuperatu deun gauza bada, ze 6-7 urtekin zuk laguntzen diozu eta nahi zu etxeko lan guztik ondoin da ematea, baina gero ia umengan konfiantza hartzen duzu eta bastartu egiten dituzu eta hori berriz, behintzet bikoteka irakurtzen saio hori egiten genunen berriro ere errekuperatu egin dugu. Aukera daude gordailua erabiltzeko. Bi aukera daude gordailua erabiltzeko. Hola askotzea beto. Bata gordailuko fitxaterri guztiak PC-an kopiatzea eta bestea biletan kopia bera izatea. Fitxaterri berriak edo aldatutakoak bateratu. Oso ondo, nezu jarraitu, konturatzen zea baita ere bikoteka irakurtzekin, zein dien argi, umen failok baina baita zure failok ere. Orduan, horregatik esaten dut ez dakitela oso ondo zeinek ikasten non gehiago, ze makina bat aldiz, eta guain ere egin dit eiteakon bikoteka irakurtzen, nik S eta Z nahastu egiten ditut, eta orduan, Arantxa beti parrez bukatzen do, eta S guztitan, o Z guztitan gehiago S bihurtzen ditutenen, esaten dit zein behar detan. Bikoteka irakurtzen programaren 3. osagaia, irakurriaren ulermena da. Gure helburua, ikaslei oinarrizko konpetentzia honen lorpenean laguntzea da. Bai bizitza osorako ikaskuntzan eta bai euren eskolako arrakasta lor dezaten. Konpetentzia honetaz jabetzeak trebetasun edota estrategia batzuk eskuratzea suposatzen du. Horiek dira hain zuzen programa honek bultzatu eta garatzen dituenak.
Horregatik, beharrezkoa da estrategia horiek irakastea bera baino irakurle kompetentesagoa den norbaitengatik, bere aprendizai prozesua gidatuz. Programa honen bitartez, ikaslei aukera ematen diogu gidatze lan hori egin dezaten euren ikaskideekin, bikoteak sortuz eta bikoteka lan eginez. Sentitzen da importanteago bezala, zentzu laguntza jozu ikasle eta zure esku dago, beak nola ikasten duen, eta ezakit, importanteago eta... Argi dago ikasle tutoreak sormen lana egiten duela jarduera horriak egiterakoan. Bere ikasle tutorizatuaren gustuak eta zaletasunak kontutan izan behar dituelako. Hori guztia egiteko aurretik landutako ereduak jarraituko ditu eta gainera irakasleak gainbegiratuko ditu. Gure eskolan, Aitzurin, normalean rol fijoak erabiltzen ditugu. Bigarren da hirugarren ziklokoen artean egiten da, eta hirugarrenekoak, zaharrenak izaten dira tutore eta gaztenak tutorizatuak. Gertatzen dena da, batzutan, ez dela kopuru bera izaten talde batean eta bestean, eta moldaketa batzuk ere egin behar izan ditugu. Adibidez, bikote batzuk izan dira 5. mailakoak, eta kasu batean 3koteare izan da, baina hortan bat zan, tutorizatu ezan maila neko bajukoa. Orduan beste biak, egon dire txandatuz, laguntzen gehiago gutxiago. Gauza berri bat ikasi duzu. Gurasoen kezka nagusietako bat izaten da zer egin galdetzen badute zerbait ez dakitena. Eta orduan guk esaten diegu lasai egoteko. Eta esateko ez dakitela. Eta une horretan nahi badute bilatu dezakete binartean erantzuna edo bestela irakaslei guri edo beste norbaiti galdetu dezakete. Horixe da. Medikuaren gana aldien behin. Una hoja de actividades que va sobre los animales. Los resultados de nuestras investigaciones recogen en los datos aportados por los centros de Cataluña, Aragón y Euskadi a lo largo de los 4 últimos años que hemos estado trabajando avances significativos en comprensión lectora, tanto en alumnos tutores como en alumnos tutorados. Por lo tanto, eso nos demuestra que tanto si ejercen un rol como... Escuchar más a mis compañeros y aprendiendo a hacer más amigos. Con el tutorado, pues al final me llevo muy bien con él. Los alumnos no solo acaban diseñando actividades de aprendizaje para sus compañeros, sino que además acuerdan con ellos los ajustes necesarios en la estructura pautada que en un principio les ofrecemos. De esta manera, cada pareja va progresando en la gestión autónoma de la actividad, adaptándola a sus propias necesidades y ritmos de aprendizaje. La valoración del claustro y de las familias es muy positiva, porque ellos mismos, claro, están viendo los avances que tienen los niños en cuanto a